Kaixo lagunok, gaurko atalean funtsei helduko diegu. Batez ere, 2026 urtetik aurrera, ezinbestekoa izango delako ukemi eta arrei funtsak menperatzea. Azterketaren egunean, bi funtsa hauek ondo adierazten ez dituen judoka orok ezingo du azterketarekin jarraitu. Txokuritsu posiziotik ezker belauna jaitsi eta ondoren eskuina, 6 posiziorarte. Agurra egiterakoan, eskuak izterretatik irristatuz tatamian utziko ditugu. Eskumutur baten tartea utziz elkarren artean. Behatzak erreparatu, eskuin behatza ezkerraren gainean. Ipurdia altxatu, behatzak tatamian indarrez jarri eta zuzen zutitu. Txokuritsutik abiatuta eskuak izter aldamenetik errotularen goikalderaino eramango ditugu eta bizkarra makurtu begirada 2 metrotara zuzenduz. Agurra edo rei japoniarrez, lankideari, tatamiari, irakasleari edo Jigoro Kano judoaren sortzaileari egiten diogun errespetu eta eskerroneko keinu da. Eta oroitu, rei agurra da, ez da erregea. Eta orain, adibide bat ikusiko dugu. Lehenbizi, txankletak txukun utzi, tatamia agurtu, eta jarraian, irakaslea.